Kaixo, nire izena Peio Mezo da, eta Gasteizko udalak martxan jarri duen eraldaketa komunitariorako bulegoko teknikaria naiz. Lehenengo eta behin ongi etorri 9. webinar honetara, gizarteratzea eta pertsona guztientzako energia deiturikoa. Eta beno, badakizunez 9. webinar hau 10 saio ezberdineko talde batean sartuta dago. Hau 9. izan da, azken aurreko webinarra da. Eta, bueno, ja zaioenekin eta azkenengo saioarekin, 10 webinar honen taldeari amaiera emango genio. Aipatu bezala, 9. webinar hau 10 webinar talde batean sartuta dago. Eta, beno, orain arte lehengo sortzeak ikusi ez badituzue, hau ikustera gonbidatzen zaituet. Eta, hau jakinda 9. hasiko gara. Hau gizarteratzea eta pertsona guztientzako energia deiturikoa da. Hemen ikusiko dugu nola energia komunitateak gizarteratzen lagundu duten, eta nola energia denon eskura egon behar den eskubide bat izan behar dela, eta ez privilegio bat. Beraz, horretarako, hurrengo 8 puntuak landuko ditugu. Alde batetik, energia komunitateak auzo zaurgarrietan, ondoren energia eskubide moduan eta ez privilegio moduan. 3. puntua, berdintasun energetikoa bultzatzeko estrategiak, hezkuntza eta sentsibilizazioa trantsizio energetikoan, gizarte bazterketa jasateko arriskuan dauden taldeak barne hartzea, ondoren eskola ume eta helduentzako hezkuntza programak, gizarteratzea lortzeko erakundeen laguntza eta politika publikoak, eta azkenik herritarren partaidetzarako komunikazio tresnak. Beraz, lehenengo puntua aipatu bezala energia komunitateak auzo zaurgarrietan da, eta hemen ikusiko dugu nola energia komunitateak funtsezko erraminta bat diren auzo zaurgarrietan, zure hiriko, herriko, edo bezituki bateko auzoetan, betez ere auzo zaurgarrietan, nola erraminta paregabeak diren pobrezia energetikoari aurre egiteko. Azkenean, energiaren arloan eraldaketa prozesu batean gaude, hau da, trantsizio energetiko batean, baina trantsizio sozial batean, eta beraz, komunitate energetikoen eredu justu eta jasangarriago baterantz laguntzen dute. Eta alde honetatik, energia sortzeko eta kontsumitzeko eredu aldaketan laguntzen dute, hau, ikasitugu aurreko ataletan, baina baita energia komunitateak gizarteratzeko tresna fundamental bat dira. Zergatik, azkenean, pobrezia energetikoa pairatzen duten familiak trantsizio energetiko honen barruan parte hartu dezaten, oinarrizko erreminta bat da. Zergatik, azkenean, energia komunitateek hainbat onura dituzte, alde batetik ingurumen onurak, berriztagarriak erabiltzen direlako, beste alde batetik onura ekonomikoak, baina baita gizarte onurak, eta hau da, azkenean, gizarteratze tresna moduan kontuan hartu alduguna. Azkenean, zaurgarriak diren auzoetan, energia komunitateek potentzial eraldatzaile izugarria dute. Azkenean, energia komunitate bat ez da bakarrik panel fotovoltaikoak instalatzea eta zure energia sortzea, baita ere laguntzen dute gizarte una sortzen, auzokideak ahalduntzen, bertako ekonomia justo bat sortzen, kolektibo zaurgarriak integratzen, hau da, energia komunitate bat sortuz, zaurgarriak diren kolektibo da talde hauek prozesu honetan parte hartzen inbolokatu aldira, orduen, eta gainera, ezberdintasun sozialak gutxitzen dira, azkenean parte hartzaile guztiek berdintasun maila berdina dutelako. Orduen, zergatik egin behar da, zergatik dira funtsezkoak energia komunitateak, azkenean energia eskubide moduan ikusi behar delako, eta ez privilegio moduan. Azken finean, desberdintasun soziala eta hau murrizteko, kontuan izan behar da, energia denon eskura egon behar dela, baina ez denon eskura prezio ezberdinetan, edo desberdinetan baizik eta denontzat egun behar da modu justu batean, modu berdintasun batean, orduen azkenean horretarako energia eskubideak izatea lortu behar dugu. Azkenean, energia gure bizitzako funtsasko hainbat gauza egiteko beharrezkoa da, azkenean, energia privilegio bat bada, bakarrik batzuen esku badago parkatu. Edo adibidez, batzuk prezio oso altuetan edo erasotzarretan lortu behar badute, azkenean privilegio bat da, eta hau esan horrela izan beharko, hau da. Denontzako eskubide bat izan beharko litzateke. Horregatik, energia komunitateak funtsezkoak dira, prozesu honetan. Eta azkenean, hau guztia biltzen duen definizio bat,
energia justizia da, irakurriko dizuet zer dan energia justizia. Azkenean, energia justizia, energia sistema global bat da, non zerbitzu energetikoen onurak eta inpaktuak modu ekitatiboa banatzen diren. Erabakiak hartzeko prozesu inklusiboago eta adierazgarriago bat sustatzen duena. Hau da, dena berdintasunean tratatu behar da, energia eskubide bat izan behar da, eta prozesu guztia inklusiboa eta parte hartzailea izan behar da. Horregaitik, energia komunitateak guztia lortzeko funtsezko erreminta bat dira. Eta ze estrategia daude berdintasun energetikoa bultatzeko edo zelan lortu alda berdintasun energetikoa? Azkenean, berdintasun energetikoa lortzeko berdin da pertsonaren maila ekonomikoa, pertsonaren jatorria, pertsonaren bizitokia, hau da, denek naiz eta haien maila ekonomikoa edo jatorriaren arabera, denek izan behar dute eskubidea energia nahikoa izateko, energia eskuragarria eta energia jasangarri bat, hau da, pertsona guztiek izan behar dute hauetara sarrera. Eta azkenean, modu honetan lortzen da berdintasun energetikoa. Baina berdintasun energetikoa hau sustatzea ez da neurri batekin lortzen, hau da, ez da neurri bat ezarriko dugu eta berdintasun energetikoa lortuko da. Ez, ikuspegi integral eta kolektibo bat sortu behar da, horretarako hainbat estrategia edo hainbat puntu jarraitzeko daude, alde batetik etxebizitza zaurgarriak identifikatzea, hau da, oso garrantzitsua da etxebizitza zaurgarriak identifikatzea, kasu askotan zaila da hauen gana heltzea, batzuk lotzagaitik edo ez dutelako onartu nahi egoera honetan bizi direla, azkenean askotan zaila da etxebizitza edo familia zaurgarriak identifikatzea, baina horretarako prozesu bat landu behar da, hauek identifikatu eta hauek lagundu. Horretarako baita energia komunitateak bultzatu behar dira, azkenean abantaila handia eskaintzen dute, erreminta perfektua da etxebizitza zaurgarriak prozesu honetan barne hartzeko, horregatik berdintasun energetikoa lortzeko energia komunitateak bultzatu behar dira. Honetaz gain, birgaitzea eta erabilgarritasun energetikoa baita lortu behar da, azkenean, eraginkorra ez den etxebizitza bat, eraginkorra den beste etxebizitza bat, baino aukera gehiago ditu energetikoki pobrea izateko edo zaurgarria izateko, beraz, azkenean prozesu lortu aldira hau pairatzeko, aurre egiteko, baina oso garrantzitsua da etxebizitza hauek birgaitzea eraginkor energetikoko iraunkorrak izateko. Eta gero beste bi puntu ditugu, ikusten badituzue laugarrena eta bosgarrena izartzo bat daukate. Hauek dira aurrerago beste puntu batzuetan landuko direnak, sakonago, baina batetik da hezkuntza eta sentsibilizazio energetikoa, zergatik da hain garrantzitsua energiaren inguruko hezkuntza bat izatea eta sentsibilizazio maila bat izatea, eta azkenik zergatik erakunde publikoen babesa eta politika publikoak ezartzea hain garrantzitsua da prozesu guzti honetan. Beraz, hauek aurrerago landuko dira, batez ere hezkuntza eta sentsibilizazio orain, laugarren puntu honetan landuko dira, baina azkenean energiaren inguruko hezkuntza bat izatea, informazioa, sentsibilizazioa, zutabe oso garrantzitsu bat da, eta azkenean hau ez da hainbeste baloratzen da energia komunitatea sortuko dugu, talde bat sortuko dugu, edo hasiko gara prozesu hauekin, baina parte hartuko baduten pertsonak, edo parte hartu nahi duten pertsonak ez badute hezkuntza bat, edo ez badakite hain faktura elektriko ulertzen, edo ez daudela egoera justu batean, azkenean, hau guztia ez badakite, ezin dute trantsizio prozesu honetan parte hartu, horregatik oso garrantzitsua da energiaren inguruko hezkuntza, ze azkenean bai, diru sarrerek eragina dute pobrezia energetikoan, gero eta diru sarrera gutxiago, pobrezia energetikoa handiagoa izango da, faktura korretzeko arazo gehiago egongo dira, gero etxebizitzaren kalitatea baita eragina dauka, lehen aipatu bezala, etxebizitza eraginkorra ez bada, pobrezia energetikoa pairatzeko aukera handiago izango da, baina azkenean, energiaren eraginkorra eta arduratsua nola egin ez jakitea, hau baita, pobrezia energetikoa pairatzeko arazo bat da, hau da, behar duzun baino potentzia gehiago kontratuta izatea, hau da, kontsumoa ezin optimizatzea. Ez dakizu ze tarifa mota komeni zaizun, agian komeni zaizun tarifa bat daukazu. Ez dakizu gastuak nola murriztu, orduen honen inguruko hezkuntza bat ez badaukazu, trantsizio energetikoen parte hartzeko
aukera gutxiago izango dituzu, beraz, hezkuntza energetikoa beharrezkoa da prozesu guzti honetan. Gainera, azkenean, sortzen diren hezkuntza edo prozesu hauek izan behar dira praktikoak eta hurbilekoak. Hau da, ezin da klase teoriko bat izan, dokumentu hau irakurri eta honen inguruan ikasi. Ez izan behar dira praktikoak eta hurbilekoak. Hau da, jendearekin elkartu, hitz egin, hizkuntza adaptatu, hau da, hizkuntza teknikotik garaiko hizkuntza batera adaptatu eta hauek hurbilekoak izatea, hau da, adibidez hemen Gasteizen antolatu aldiren hizkuntza tailer hauek edo prozesu hauek gizarte etxeetan egitea, hau da, herritar guztiek parte hartu ahal izatea, ikastetxeetan jardunaldiak egitea, hori aurrera ikusiko duguna, baina ikastetxeetan azkenean jende asko biltzen diren tokiak direla hortik hasi, banakako aholkularitza, hau da, eraldaketa komunitarioko bulegoan egiten den bezala, banaka elkartzen gara jendearekin, haien laguntzen diegu, haien kasu aztertu eta gero, funtsezkoa dena, eta honetara gatoz nira, energia komunitateak, hau da, azkenean energia komunitateetan, aurrera ikusi den moduan, energia komunitatea ez da bakarrik instalazio fotovoltaiko bat egin, aerotermia, kotxe partekatua ez. Energia komunitate baten barruan, tailerrak antolatzen dira, hitzaldiak, hezkuntza klaseak, orduen, energia komunitate baten parte izanik, hezkuntza prozesu honen barne sartu alzara eta zure ohiturak eta energia ohiturak aldatu eta ulertu aldituzu. Orduen, nola barne hartu aldira gizarte bazterketa hau jasatzeko arriskuan daudenak? Azkenean, aipatu bezala, trantsizio energetikoa izan behar da, trantsizioa basatu zait. Trantsizioa izan behar da energetikoa, baina baita soziala, hau da, Bobina Rosoan zeharra aipatu dut, trantsizioa izan behar da guzti soziala, eta bermatu behar da, inorez dela atzean geratzen, hau da. Adinez, zeintzuk dira bazterketa arriskuan dauden taldeak, hau da, ikerketak aipatu dutenak, adibidez, diru sarrera basuko etxe bizitzak, adin nagusiko pertsonak, migratzaileak, langabetuak, talde hauek dira zaurgarriagoak diren taldeak edo arrisku aukera handiagoak dutenak. Orduan, eredu energetiko berri honen barruan, hauek sarbide reala izan behar dute eta gainera, puntua, atentzioa hauetan jarri behar da eta hauei animatu energia komunitateen parte hartzen. Zergatik, azkenean, energia komunitateen parte hartzen, haien gastuak murriztu ahal izango dituzte, energia partekatu ahal izango dute, auzotarren elkartasuna sustatu, hau da, azkenean, auzotarrak elkartzen, hauek aldundu aldira, boterea lortu, haien arazoak ikusi beste batzuk baita dituztela eta taldean aurrera egin, azkenean, indarrak batzen dira eta denek energia komunitate baten parte hartuz, trantsizio energetiko honen protagonista bihurtu dira. Azkenean, ez da bakarrik parte hartzen naiz ez, protagonista bihurtu behar zara, zure eredu aztertu, zer gertatzen zaizun, ze aukera dauden, orduan energia komunitateak funtsezkoak dira honetan. Eta zigarren puntu honetan da, lehen aipatu duguna, azkenean ikastetxeak, hezkuntza lantzeko puntu oso garrantzitsuak direla. Zergatik, azkenean, ezeko nahiz eskumako zutabetik, azkenean, atentzioa jartzen dugu, oso elkartetan, gizarte erakundetan, gizarte etxeetan, oso elkartetan, patu bezala, egiten direla, tailerrak, jardunaldiak, eta hau primeran dago, eta hauek egin behar dira, azkenean, heldua den jendea, eta formakuntza bat ez dutena, horrela formakuntza bat lortzen dute, hauen gai inguruan gehiago ikasten dute, baina baita oso garrantzitsua da, prozesu hauek txikitat ikastea, hau da, jendea gazteagoa denean edo umeak direnean, energiaren inguruan, trantsizio energetikoaren, trantsizio sozialaren inguruan, azten bazara, hau da, txikitatik badaukote adimen bat, badakite zer diren energia komunitateak, badakite haien faktura ulertzen, energiaren inguruko gauza guztiak hauek badituzte, azkenean, helduak direnean, prozesu hauek landuak dituzte, proiektu teknikoak ulertzeko erraztasun gehiago dago, orduen, beraz, berdintasun energetiko hau lortzeko, egia da, gauden momentuan eta helduak diren pertsonen artean, tailer eta jardunaldi hauek egin behar direla, baina baita, berdintasun energetiko honek
beste behar izan batu, eta dea, jende gazteenak, umeenak baita, hauen inguruan lantzen hastea, eta urteak aurrera digoala, ikusi nola formakuntza bat lortu alduten, eta nagusiak direnean, helduak direnean, eta trantsizio energetikoaren protagonista bihurtzen direnean, baita haien sentsibilizazio eta hezkuntza maila altuagoa izango dela. Eta, ja bukatzen joateko, 7. puntua landuko dugu, lehen aipatu bezala, egon da beste puntu bat izartzo batekin, eta izan da gizarteratzea lortzeko erakunden laguntza eta politika publikoak. Zer gertatzen da, azkenean, hau herritarrek sortu behar dute, energia komunitateek herritarrek sortu behar dute, herritarren alduntzea eta egon behar da, baina azkenean, energia politikak sortzen badira, sortzen diren proiektu guztiak dimentsio sozial bat badaukate, hau da, ez da bakarrik autokontsumerako, biltegiratzerako, eraginkotasun energetikoa betzeko laguntzak sortuko ditugu. Hori primeran, baina laguntza hauetan etxe zaurgarriei lehentasun eman behar zaie, edo zaurgarri diren pertsonei lehentasun bat eman behar zaie, ezin da bakarrik atarako dugu energia komunitateak sortzeko laguntza batez, politika hauek eskaini behar dituzte pertsona zaurreientzako abantai batzuk, kontuan izan behar dituzte, politika publikoak sortu baita hauek lagundu ahal izateko, eta trantsizio energetiko honen protagonistak izateko, hau da, instituzio publikoak, udaletxek, aldundiek, haiek haien aldea jarri behar dute, prozesu hauen guztia bultzatu ahal izateko, eta zaurgarriak diren taldeak trantsizio energetikoaren protagonistak izan daitezen. Eta bukatzeko, herritarren partegitzarako komunikazio tresnak landuko ditugu. Azkenean, igual zu gau ikusten zaude eta esan dezakezu, nola hurbildu naiteke pertsona hauen gana, ze modu daude, hemen emango ditu tip, ingeles esaten den moduan, tip batzuk hauek lantzeko. Orduen, azkenean, komunikazio hau gertukoa eta bi noranzkakoa izan behar da, hau da, ematen informazio guztia gertuko izan behar da, jendearekin landu behar da, eta ez bakarrik zukitzegin baita haien egoera entzun behar duzu, haiek behar dutena entzun, eta horretik bi noranzkakoa izan behar da. Orduen, alde batetik daukagu komunikazio argia eskuragarria eta hurbila, hau da, azkenean, energiaren aspektu asko, gai asko teknikoak dira. Kilovatio, fotovoltaika eta holako gaiak hitz egiterakoan daude atal teknikoak, orduen hau jendea askontzat urruneko izan daiteke, edo ez ulertu horregaitik, ematen den informazio guztia ulergarria izan behar da, baita eguneroko batera itzultzea, agian hitz batzuk ezin dira bera teknikoan esan eta modu erraz batean esan behar dira, jendeak ulertu dezan, ze azkenean zuk azaltzen bazaude, baina jendeak ez badu ulertzen, ez du ezertarako balio. Gero, elkarrizketarako eta jendeak parte hartu dezan espazioak sortu, hau da, azkenean sortu behar dira foro irekiak, inkestak, galdetegiak, tailerrak, azkenean tailerrak sortzen direnean eta pertsona bat doanean informazioa ematen, azaltzen, gai teknikoak azaltzen, gero bebai sortu behar da, elkarrizketarako momentu bat, ze azkenean aditua badoa bere hitzaldia edo bere informazioa ematen, gero agian entzuten doana zalantzak ditu, gauza asko ez ditu lertu, edo azaldu zaiona, momentu horretan berari ez da gehien inporta zaiona eta beste galdera batzuk ditu, orduen espazio horiek baita sortu behar dira, jendeak bere zalantzak galdetzeko eta gauzak argitu ahal izateko. Gero, komunikazio digitala eta sare sozialak baita landu behar dira, azkenean 2025 urtean gaude, sare sozialak gero eta indar gehiago daukate, gero eta jende gehiago ditu sare sozialak edo komunikazio digitala erabiltzen du, orduen, hau baita erabili behar da, jendan gana hurbiltzeko, agian sare sozial bateko profil bat sortu eta hor informazioa igotzen joan, jendeak irakurri esan eta abar. Baina, beti kontuan izan da, hau azkenean, erabilera izan behar dela guztiz inklusiua, zergaitik jende gaztea eta heldua dago, sare sozialak edo komunikazio digitala ez duela erabiltzen, edo ez dakiela nola erabiltzen, orduen ezin da bakarrik
sare sozialetan informazio guztia eman, egongo da talderen bat, ez duela sarbiderik izango sare sozialetara, edo ez duela jakingo, orduan jarraitu gara betiko edabideak erabiltzen, baina sare sozialak baita kristolako erreminta dira berdintasun energetiko honen prozesuan. Eta gero tokiko entitatekin lankidetza azkenean lurraldean konfiantza eman alduten eragileak, bai oso elkarteak, ikastetxeak, gizartetxeak, gobernuz kanpoko erakundeak, udaletxeak, aldundiak, hau da, jendeak igual badauka konfiantza gehiago eragile honetan, orduen eragile honekin lankidetza bat egitea, jardunalien bat zure herriko ikastetxean haien jendeari hori hurbiltasun gehiago ematen dio, edo herrian asko mugitzen den elkarte batekin eta jendearekin hurbiltasuna duen elkarte batekin gauzak antolatzea. Azkenean, jende asko agian ikusten badu energiaren inguruko edo komunitate energetikoen inguruko deialdi bat. Agian horrek ez dio konfiantza ematen, baina ikusten badu hori herriko ikastetxean, herriko udaletxean edo beste hainbat tokitan antolatzen dela, oda konfiantzazko toki batean, haien jendea gehiago hurbiltzen da eta arrastasun gehiago ditu. Beraz, trantsizio sozial honek jende guztia barne hartu dezan eta jendea protagonista izateko hainbat kontu ikusi dituzuen moduan hainbat kontu hartu behar dira eta oso garrantzitsua da jendeari konfiantza transmititzea eta babestuta daudela sentiaraztea. Beraz, eskerrik asko berriro ere webinarra hau ikusteagaitik, eskerrik asko saio guztia jarraitzagaitik. Eta, izan da 9. webinarra, hurrengoa eta azkena 10. izango da, energia komunitateak ezartzeko erronkak eta oztopoak deiturikoa, hau da, bertan landuko dira energia komunitateak sortzeko prozesuan sortu aldiren erronkak, oztopoak, zeintzu dirak ohikoenak, benetako esperientzietan oinarrituta, landuko dira zeintzuk diren oztopo handienak, eta horrela zuek prozesu honetan sartuta bazaudete baita, ikusteko hau errealitate bat dela, eta hauei nola aurre egin daiteke. Beraz, berriro ere, eskerrik asko ikusteagaitik, eta aurrengo webinarrean egongo gara. Agur!